Ni neu, Fernando Plazaola muguruza naiz, Zientzia eta Teknologia Fakultateko egungo dekanoa. Fakultate hau Euskal Herriko Unibertsitatean kokatuta dago, irakasten ditugu 10 gradu. Horietatik, 2 ingenieritza dira eta 14 master ofizial. KS Gune plataformak bidea zabaldu egiten digu industria kultural eta kreatiboetara jotzeko. Orain arte, bide hori nahiko itxita eduki duguna. Zirrikitu bat zabaldu zaigu, arlo honetan, eta nahi duguna da leihoa erabat zabaltzea. Fakultate honetan egiten den ikerketa, gizartean dauden enpresa horiekin lotura estua izan dezagun. Industria kreatibo eta kulturalen ekosistema eta fakultate honetan egiten den ikerlana, arlo horretan, nahiko urrun eta banatuta egon dira. KS Gune plataformak lotura bat sortzen du bien artean, eta hori oso onuragarria izango da etorkizunerako.